Beste bat da? Ez, Ine desentxufatu da beste leku baten sartu. Utziozu itzale. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon entzuleok ezin gezurrik esan izugarrizko ajea daukagu. Inigo, uste dut horrek ñabardura bat behar duela. Zebestera entzuleek usteko dute Jesukriston parranda bota genuela eta ez da hori. Baina bueno, aje emozionala bai, hori bai. Azken egunetan euskal kultura, sorkuntza, euskal zaletasuna maite duenen ororentzat Durango oasi txiki bat izan da, pentsa, jakin ere ez du egin munduan zer gertatzen ari zen. Eta bapatean, osteguna da. Eta bizitzak aurrera darrai. Eskerrako Janan Maritoren agen betorri dela gurera, gure tristura alaitzera. Hoxe hemen naiz eta zuekin parranda egiteko presnago. Iuhu! Benetan? Jakina? Bagoazen festara, edo ez. Festari festa lan egin behar gauero, festari festa hor nabil ni egunero, gure etxaia benetan dagoero, zigortzen gaitu inoiz utxegin ezkero. Baina ni ere tristenago ez, pentsa. Ezin izan dut Durangora joan eta sekulako inbidia eman didazue. Baina tira, hango kuskusioa kontatuko dizkidazu ez da? Ez dakit ba, landakon gertatzen dena landakon geratzen da. Oh, Las Vegasen edo Durango neontzea tezuek? Arrazoi Jana, egingo dizugula urpentxo bat. Azteko eskerrak eman behar dizkiegu Durangoko azokako prentxako langilei. Erraztasuna jarri zizkiguten guk gure txoko berezia eduki genezan. Eta ara joan ginen gure kafe makina eta guzti. Gusi nuen bai, iskin batean, ate nagusiaren ondoan mundu guztia zelatatzen hortxe. Bai, bueno, hotz pixka bat pasa genuen. Aurten ez da egon jendetzaren berotasuna. Antolatzaien arabera landako gunean 25.000 bisitari baino gehiago izan dira 5 egun hauetan txandetako erreserba guztiak agortuta salmentak noski bajuxiagoak izan dira, baxuagoak izan dira, pandemiaren aurreko edizioetan baino eta jende gutxiago egon da noski aurtengoan. Edizio gazigozoa beraz aurtengoa, hala ere berriz batzea zen helburua eta hori behintzat egin dugu. Baina bigarren kafea itzuli da Tolosara, ohiko laborategira. Ongi etorri errealitatera, Inigo eta Goiuri. Betiko albistei heldu beharko diegu, alerta laranja indarrean da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, prezipitazio iraunkorrengatik. Eta Nafarroan Pirineoek egunak daramatzate zurituta. Asko joan dira egun hauetan eskiatzera, zen inbidia. Baina elurrak ez du beti inbidia ematen, Edo hori esango luke Nando Parradok. Gaurko egunez jaio zen errugbi jokalari uruguaidarra. Bera izan zen 1972ko urriaren 13ko Uruguaiko aireko armadaren 571 hegaldiaren istripu eta odiseatik bizirik ateratzea lortu zuen bidaiarietako bat.
62 egun egin zituzten elurretan Nando Parradok eta Roberto Canesak 4.650 metroko mendi tontorra igo zuten eta 10 egunez ibili ziren txireraino horri esker erreskatatu egin zituzten. Con la frente marchita, las nieves del tiempo platearon mi piel. Sentir que es un soplo la vida, que 20 años no es nada, que febril la mirada. Begira, gaurko egunez jaio zen Don Bowie, eskalatzaile profesionala. Goi mailako alpinista izateaz gain, eskiko mendizalea ditua, mendiko txirrindulari amorratua eta distantzia luzeko bidezidorretako korrikalaria da. Gurean ezaguna Iñaki Otxoa de Oltzaren erreskatearen saiakeran parte hartu duzuelako Anapurnan. 2008ko maiatzaren 19an, Anapurnaren tontorrera iristeko 100 metro besteri falta ezitzezkionean, bapateko ondoeza izan zuen Iñaki Otxoa de Olza Naparrak. Eskuetan izozte zantzuak zituen, eta konortea galtzeko zorian egon zen. Bere laguna, Oria Kolibanasu mendizale errumaniarra, medikuekin kontaktuan jarri zen, eta neurologoak Iñaki ahalik eta lasterren jaistea gomendatu zion, garun edema bat izan zezakeelako. Iñaki Oriaren zaintzapean egon zen laugarren kanpamentuan 7.400 metrotara erreskate taldea bere bila noiz iritsiko zain. Maiatzaren 22an mendizale suitzarrez osatutako erreskate taldea Iñaki zegoen lekura heldu zen. Ueli Estek mendizaleak Iñakiri sendagaiak eman zizkion. Baina azkenik 5 egun konorterik gabe egon ondoren, maiatzaren 23an zendu zen Iñaki Otxoa de Olza. Bere gorpua Anapurnan bertan uztea izan zen bere azkeneko nahia. Really too late to call, so we wait for 2012ko irailean Donostiako zinemaldiko zinemira atalean Iñaki Otxoa de Oltzaren erreskatea azaltzen duen Pura Vida izeneko filma estreinatu zuten Paula Ibarburuk eta Migueltxo Molinak zuzendu zuten. Urte hartan BBK Bilbao Mendi Film Festivalean mendiko film honen asaria jaso zuen. Oraintxe bertan, 2021ko BBK Mendi Film Festival jaialdia ospatzen ariko dira. Abenduaren 3an hasi eta 12 arte luzatuko da. Aurten berriro jaialdia online jarraitzeko aukera dago. Filmak banaka alokatu daitezke edo guztiak ikusteko bat eskuratu dezakezue jaialdiaren webatarien bertan. Egia esan, etxiko goxotasunetik elurretan girotutako pelikulak ikustea azte planazoa. once more. It's called the funeral. Guk ere benetan plan ezin hobea eskaini nahi dizuegu. Euria kanpoan, kafe beroa eskuetan, eta bigarren kafea belarrietan. Gaur rigorestan kona dator. Ikusi nuen Susaren erakusmailean Moskito liburua, baina uste dut ez digula bere poesiari buruz hitz egingo. Ez, eta uste dut ez dela Durangora joateko gai izan, gero galetuko diogu zergatik. Ui. Koiauak denak hainbeste ume etxean, da gero noski virus delakoa ezinola ondo baztertu. Baina ez, gaur estankonak Aritz Galarraga izango du izpide. Eta nere Alberdi Etxebarria musikariarekin hitz egingo dugu bideodeiez. Hau ez da Durango, eta hemen ere ez dugu talorik Durangon bezala, baina pres gaude saioa egiteko. Abenduak 9 ditu gaur, eta guk Durango osteko ajea dugu. Osteguna da, eta zera, ongi etorri guztioi. Bigarren kafera. Zuekin jaun Andreok Durango negotearen enbidiarekin etorri da, baina eskerrak etorri den bera fresko, ze gukola goibel txamarra daukagu, osteguna. Oiana Maritorenak enbe, arratsaldeon! Arratsaldeon! Guk daukagu, edo goiurik dauka bereziki, triste dago, haze egunak Durangon, batez ere, han 5-6 egun pasa dituzuen ontzat,
denetarik egitea gokitu zaio berari, kazetari lanak egitea, saltzaile lanak, lagun lanak, kultura sortzaile lanak, irakurle lanak, denetarik. Goiuri Ezeiz Arandi, arratsaldeon! Tristenago. Hizketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak gero eta gertuago du 300garrena, 288 ditu, abenduak 9, arratsaldeak 4 eta 9 minutu, eta hemen 9 zati 3 gara. Zuekin arratsaldeko hurrengo 2 orduak igarotzeko. Ongitorri guztioi, bigarren kafera. Zio Jana. Asko gustatu zait. Eta hemen gu berriro Durangoruntz, nondik abiatuko gara? Hemendik. Ez eman hautatzeko itxasoa eta lehorraren artian. Ez eman hautatzeko kresalusain edo zure grazia. Gustora bizi naiz ni lerro finta gazi gozo honetan. Gustora bizi naiz ni itxas labarrean. Eta maite duten tartearekin, noski egunero lez abiatuko dugu gaurko bigarren kafea, 4:11 minutu Naiz Irratiaren sintonian zarete zuzenean, gu pixkana, bai, zulo emozional horri buelta ematen ze gauzat esango dizugu Durangok, noski, bihotza okitu gaitu. Baina egunero bigarren kafea egiteak ere ematen digolako goxotasuna, azpentsa ze uste duzu. Oiana Maritorena, zein da zure maite duta? Banekin erekin hasiko zinela, Hasiko naiz ni bestela, Ez. Bueno, bai, hasi zu. Bai. Bueno, Makonak eta Gorka Sarriren arteko ez eman hautatzeko kantu hau maitatzeaz gain. Maite dute norbaitek dagoeneko beratinagatik ez dagozkion gauzak egiteko apostuak edo erronkak onartzen dituenean. Eta duela gutxi lagun batek esan zidan, nago momentu baten nun nabilen pentsatzen auta beste egitea, eta egia esan, egin nahi duena egiteko, akaso egin nahi duen hori egiten dutenek beradinarekin amaitzen dute hori egiteaz, ez? Ordan, baino sentitzen naiz gogorekin eta auta beste, eta baino galdetu lagun bati jarri no harremanetan beste pertsona batekin, eta ez diate oso ondo ulertzen. Eta esan nion, nik uste nahi duzun hortarako, nik ezagutzen duela pertsona bat edo pertsona bi oso egokiak direnak, nahazu harremanetan jarriko zaituztet, eta, elkar ulertzen dezuen. Eta gaur, topatu dut, eta esan dita izu, martxan naiz eta kontatuko izut, baina oso ondo jende honekin, eta eta uste dut, sentsazio eman dit, bere erronkatxo horri heltzeko pres dagoela, eta gogoz dagoela, ze ona, jendeak horrelako gauzak egitea, eta gero, maite dituzun, edo estimatzen dituzun jende horiek harremanetan jarri eta elkar ulertzen dutena, hori ere gauza ederra da, maite dut. Goiuri Ezeiz Arandia! Zer! Zei jabeto! Zein azure maite duta? Nik maite dut egun batzuez behintzat, egotea mikrokosmos batean murgilduta, oasi batean, eta errealitatetik Durangotik egin dugu saioa, baina Durangon egin dugu Durangon gozaldu bazkaldu eta afaldu dugu, Durangon nekatu gara, eta beraz, enaiz beste zertaz enteratu. Ez dakit COVID-a zemuz doan, gaur enteratu naiz Munilla joan dela, Oiana. Zoritxarrez gugandik ezain urrutien bat eraso transfobu egon direla azken egunetan, eta hoien berri erezken nuen, baina gaur goizean Twitterren pixkatola bueltaka hilita bat topatu ditu horrelakoak ere. Bai, gauza asko, egunero gauza asko gertatzen dira, baina Durangon murgilduta badirudi ez direla gertatzen, ez dagoela ezer sormenaz aratago, eta bida. Momentu batzuz behintzat, oi pentsatzea ez da bain gaizki.
Mariturena, Genbeta, Roiana, orain bai, zure maite duta. Bueno, nire maite duta gaur, ez da euskal idazle bat, baina Giokonda Beliri eskaini nahiko nioke, eta zergatik gaur, gaurko egunez jaiozelako 1958an, bera Nikaraguako idazle bada, eleberri eta olerkiak idazten ditu, eta nik ezagutu nuen bere lehenengo liburua amak aholkatuta duela urte asko, eta behin baino gehiagotan irakurri dut, eta uste dut, liburu hau izan zela niri lehenengo aldiz erakutsi zidana Hego Amerika edo Erta Amerikako iraultzen inguruko zerbait. Eta orduan oso oroitzapen politia daukal liburu horrena, eta asko jarraitu eta miretsi izan dut beti emakume hau. Eleberria bera olerkaria ere bada, ez? Eta orduan nabaritzen da hori bere liburuetan, badauka hola ikutu oso berezi bat idazten duenean, eta eleberri honetan bertan kontatzen da Europan arkitektura ikasten aritu den emakume bat, ara bueltatzen denean eta iraultza sandinistaren barruan hor borrokan hasten da, indigena batzuk ere ezagutzen ditu eta beraiekin hor hasten da, baina paraleloki zuhaitz bat ere bada protagonista atal batzuetan, eta zuhaitzak lekukoaren papera egiten du, eta bere barrutik ikusten duena, eta nola idazten duen oso politia izan zen, eta gaur bere urte betetzea izan da, berari eskaini nahi nion, eta gaina elkartasunaren inguruan eta asko lan egin du emakume honek, herrien arteko elkartasun horren inguruan, esaldi oso politiak ere badauzka, eta oroitzapen politiak egarri dizkit, eta beretzat. Ziona. Igor Estankona, zerbait ez dugu. Lasa, Igor Estankonari bere maite dut eskatuko digu, baina noski gaur iritsi gara Durangotik eta ez dakit kableatu guztia bere tokian ote dagoen. Bitartean Marenen konpainian ez zaudete gaizki, Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gelditu makinak. Honela dio kazetariei buruzko esaera batek, guztiaz egiten dute hitz ezertaz jakin gabe. Tentsioa baretzeko 2 segunduko pausa honen ondoren, jakizue ez dugula haizez beteriko berbalapikoa ekarri. Are gehiago, jardun espezializatua duten 2 jakitun ekarri ditugula komunikabideek ingurumen gaietan duten funtzioaz hausnartzera. Ez edonor gainera, jar diezaiegun arreta, Aitziber Agirre Eluiar aldizkariko zuzendariari eta Izaro Gorostidi EHUko irakasleari. Zer da, zenbat eta gutxiago erabili, orduan eta gehiago ordaintzen duguna? HT, izan zitekeen, baina buruan genuen erantzuna argindarra zen. Kilobatioaren prezioak eragindako arrabotsak hitzalegin badio ere, duela zenbait hilabete aldatu zen tarifa. Entzule, zoaz fakturaren bila Goiener taldeko Leire Astigarragak bera ulertzeko gakoak emango dizkigu.
Detaile txikietan omen dago aldea, hartutako neurri oro komendu eragina. Horretaz, kontziente da Ane Fernandez, eta tindaketa naturala baliatuz, azal sentikorreko erabiltzailei zuzendutako zapigintzariekin dio. Alba Cabrera izan da oihal horien artean. Adi adiskide, astera doa gelditu makinaken bigarren denboraldiko 9. saioa. Jada entzun gai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Keep calm and bigarren kafea. Ba hori, Keep Calman bigarren kafea gu Belfast giroan, gozaltzera goaz, Xabi Burruzaga eta Tantxu Geirasekin. Igor Estankonari arratsaldeon esan. Arratsaldeon. Eta ongi etorri bigarren kafera, Igor orain fuertitzi, Bai, entzuten da, ezta? Bai. Noski, hemen trasteria guztia Durangon izan dugu, arako beharretara egokitu, eta ustez dena kontrolpean zegoela, gauzatxo bat ez zegoen, baina tira. Baliatuko dugu tartetxo hau eta Belfastera egiten ari garen bidaitxo hau, gure entzulen mezuak irakurtzeko. Kaixo, ze pasa zaizue ajea? Ba ez, ajea bere horretan ez daukagu, atzo dana jaso eta dena getxera joan ginen noski ordu oso normal batien, eta baino, Durango kusten du alako ajetxoa, gorka, alako, utxunetxoa oso egun politiak dira, eta gero, udalekoetatik bueltako sentsazio horrekin gabiltza denoke. Gorkak di oso politia zure mezua onkitu nao, pentsatzen du maite dutean izango zela hori, 4:12 idatzi du eta Riberrokek idatzi, upa kafeteroak, nire maite duta da, atzo Donosti ezagutzea isiltasunean dio Gorkak. Zergatik zegoen atzo Donosti isiltasunean? Euriagatik. Bai, jende gutxi zebien garatik. Txutxik ez, zeona. Arkakuso dio kaixo, Riberrokek dio kaixo erkakuso, jepe, lalala, zelan zaudei, bai. Bigarren kafea ze Durangoko azokako resakakin, da bigarren kafeak erantzun du, bai, juri izango zantzen. Eta Riberrokek dio, primeran nago Arkakuso, bale, oso. Zuere ondo estankona? Ni bederto. Etxeretik ateratzeko gogo zinen. Bapes egia esan. Bapes. Nagi emoten dago. Gustora zinen etxean orduan. Xirimiri honegaz eta. Xirimiri. Xirimi baino, zer begixio? Bai, ez da. Ez que libre utzi naute eta baizu, holakoetan, kaiola zabaldu ezkero, Estokolmo giroan zinen, antza. Bai. Zina zure maite duta? Nire maite duta, oianak esan dauenan aritik, maite du Jokondabeli baita. Ez geratu zaidan oroitzapena dira volkanak, landareria, holan joria, gorputzak, borroka, ederra txalapartak ekarri zigun, da gure inkonstientean geratu da, ez da. Eta gero, esaldi lapidarioak ez Jokondabelin estilokoak baizik, eta munilla de abroa zure bila. Eta holakoa. Belfast giroan Xabi Burruzagaren doinu keltiarrekin egingo dugu aurrera eta segituan Igor Estankonarekin badaukagu poesiari bere begirada bereziarekin heltzeko intentzioa, beraz zaudete hor eta gozatu gurekin.
Gabon! Ba hortxe, Gabon, arratsaldeon zuri, Xabi Apurruzaga, hau ere Durangon ibili eta Durangoko, giroan ondo murgildutakoa, baina guk esan da bezala, naiz eta gerora Durangori helduko diogun, Durangotik urruti ere, ari lotuta jarraituko dugu literatura giroan estankonarekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Nire bizitza osatzen dute bizitza guztiek. Poetaren bizitzek. Hala zioen Pablo Nerudak bizi izan zela aitortu zuenean. 6/1974 eta zer da Pamielaren upaingoa saia ba, poemak eta hibridoak eta oroitzapenak argitaratu daitezkeen saskinaski bat espada. Eta zer da Aritz Galarragaren gogoan dut, lardazka bat espada, ari sentikor eta ikusezin batek airean doi eutxia. Ez dakit egia esan poesia den gogoan dut, baina hala begitan du zait niri, halakotza dut irakurri eta gozatu ere bai irakurraldi bakar batean. Gogoan dut beste behin laban ateratzeko mehatxu egin zidala batek. Kartzelatik atera berri zela esan da. Gogoan dut adibidez Irungo tren estazioa. Gogoan dut neurri batean erakarmena eta arbulloa sorrarazten didatela tren estazioek. Agian gehiago arbulloa. Gogoan dut La Oreja de Van Gogheko kantariarekin egiten nuela Goizero instituturako tren bidaia. Gogoan dut ondo eza, etxetik kanpo komunera joan ezinik. Gogoan dut beltzaran jartzeko gogo bizia. Gogoan dut eguzki krema, azenario duna. Gogoan dut ze komeria paperetan eta pais jartzeko eskatzen zuen laukiarekin. Gogoan ditut zigarro okerrak. Gogoan ditut herri txikiak, elizak, hilerriak. Azertu eta akats guztiekin 80 eta 90 hamarkadak eroso, oparo, hamarkada kabroioiek gurutzatu genituen on lorratzen liburua da hau. Gu izan baikinen, estok amairuren eta potxen hilotzenpean loratzeko puntuan egon zen promesa erabea eta haranon jada memoriak idazten hasi garen. Gogoan dut Swing Taberna. Gogoan dut pasta gordini jaten nuela. Gogoan dut ezagutu zintudanean beste batekin zen biltzala. Gogoan dut Futbol Club Barcelona bat, Julio Salinas, Atletico de Madrid bat, Vizcaíno. Gogoan dut entzun beharrean isilik geratzea. Eta nik ere gogoan dut ezagutu zintudanean eta are muin eman izunean Espainetan, beste batekin nenbilelani. Nik ere gogoan dut eskailuak arrantzatzen genituela Urjauziaren azpian. Gogoan ditut eguzkibegi ikastolakoak futbitoan. Belar bat itzela erre izana Legutioko pantanoan. Eguzkia azalean, Meka taberna gero Laudion eta Fornon Blondes. Oroitzapen batzuk unibertsalak dira, beste batzuk gureak bakarrik. Baina Aritz Galarragak elegantziaren eta patetismoaren arteko tonu eder egokia eman dio bere gogoratzeko ariketari. Naturaltasunez egiten dio aurre etorkizunaren utxuneari berari. Eta dio, gogoan dut dagoeneko enaizena. Liburu hau da
malenkonia gabeko saudade bat, gezur aitortze bat. Era horretan, letania honetako gogoan dut bakoitza, autonomoa da eta oihartzun desberdina sor dezake gutako bakoitzarengan. Oroitzapen inozenteena izan daiteke denboraren puruz sakonena, eta gauza inoiz sakonek, ostera, pisu guztia gal dezakete. Maitasun errekaduak daude 3 berbakoak, eta munduak daude 3 berbatan ebatziak. Aritz Galarragak badaki bere buruaz barre egiten eta barre eginarazten bihotza negarrez den artean. Angeluko BAB duko ate zuriak, itoizko errotaflexen tximista txinpartak, dogma 85 mitikoak, trukaje eta filtroak eta galarazota daudela zioten dogmakoek, eta hain zuzen trukaje eta filtro guztiak erabiliz idatzia da liburu hau. Distantziaren filtroa, ironiarena, elipsiarena, denak manejatzen ditu bikain Aritz Galarragak egia esateko. Bizi izan genuenean, egiatzat hartu genuen egia eder idealizatu hura esateko berriro. Look me in the barrel and tell me that you love me. Yes, this is a kiss that I swear will blow your mind. Igor Estankona, eskerrik asko. Azte barru ikusiko dugu elkar berriro. Ondo ibili bitartean. Zan ondo. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Reset izeneko lana kaleratu berretan dira, eta gurekin daukagu, ahotsa, Ane Martinez, kaixo, Ane. Kaixo guztioi. Eta zu topatu hori, zuek azkenean entzulei esatera ari zarete, ez? Nola baitere, ez dakit, zu zehazki, baina pixkat hori gonbidatzen du horretara, ez da, kantuak diskoaren amaieran, ez? Zatozte gurekin gozatu dezagun elkarrekin, ez da? Hori da. Gertatu den guztiaren ostean, ez? Eta, argizpi bat, eta guazen ondartzara, eta guazen, ez da? Elkar berriro, elkar ikustera. Claro. Nik uste dut nahiko dance diska edo irten dela, ez? Ez dagoela baladarik edo... Ez dagolako abesti oso lasairik edo erlaxaturik entzuteko abestirik mugitzeko, ez? Beti ere, igual, hausnarketara bideratuta edo, barrutik ukitzen gaituzten gai batzuk ukitzen ditugu guk gure letretan, baina beti ere enfoke divertigarri horrekin edo dantzagarri horrekin, ez? Mugitu, kontzientziak mugitu eta astindu, baina dantzaren bitartez eta rollo honaren bitartez. Zutzura bira joan zara, itzaude hemen, aurrera egin beharko dut, nik bakarrik. Joan zara, itzaude hemen, baina nire bizitza perfektua da. Bigarren mezu bat ere badu, ez? Zari dut, alde. Hori da. Bai, hori da, dana da kaka bat, hau ez dakit zer hau bestea, kexatu, baina, Eta ala eta guztiz ere, ez zaitut behar, ez dute besterik behar, eta nire bizitza perfektua da, horrela den bezalakoa.
Guk gure bizipenetatik idazten dugu, bai, gure egunerokotasunetik eta taldean 3tik 2 emakumeak gara eta zoritzarrez egunerokotasunean bizitzen ditugun egoera hauek gure bizitzaren parte dira eta nolabait salatu nahi ditugu eta horietatik horiek kontatzen ditugu gure letretan. Sister Rosetta, Chicago aldean, Edilamar ikertzen ta filmatzen. 6-7 emakume aipatu ditugu abesti honetan, baina zelako amorrua ematen duen, konturatzeak eskolan ere ez ditugula ikasi, ez daukagula erreferenterik. Emakumeok ez daukagu erreferenterik. Jasotzen dugun matxismo egoera pilo bat daude, musika munduan, estenatokian, eta handik kanpo noski. Une hauetan gazteak direnek, bai badaukatela agian erreferente gehiago edo musika talde gehiago, emakume du musika talde gehiago hemen euskeraz, baina lan handia dago egiteko. Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00 12:00. Are ginen Anita Parker entzuten, nahi zuzen ere Iker Gurutxagarekin Durangoko azokan, musikarian goizetan ere Antxe izan dugulako, naiz erreteko lankidea, Antxe izan gara denak elkarlanean, eta Antxe harrapatu ditugu artista asko, izan ditugun guztiak, denak ez, baina tira, lagintxo bat ere atera dugu Durangotik, eta horren inguruan eritzein nahi dugu, hasi dira gure tuizlariak iritzi batzuk eta botatzen, Sandurri Berrokek esaterako goiuri, Durango azokako positibuena, berarentzat jendea desvirtualizatzea izan dela. Uste dut, hortan denok nahiko ados gaudela, ez? Bai. Ez dakit. Kontako izuet gauza bat, kazetari bezala telebistan egin nuen lehenengo elkarrizketan, entrevistatu nuen oiana tipo bat, Eslava Kobin, Eibarren Eskubaloiko taldeko ekialdeko herrialde batekoa zen, oraintxe ez dut zehazki gogoan. Nire lehenengo saioa zen telebistan, unibertsitatea oraindik amaitu ezin da, eta mere 22 urterekin, eta prestatu noran gidoia, lau publizitate korte dena zuzenean, lau kamara, tali bat ere zertzen argi gorritxo hori, nora begiratu egiteko. Eta egin nion galdera bat tipoari, hola luze xamar, Eslava, denboraldia gogorra izan da, lesi askorekin, pentsatzen dut, gogoa baduzula, ez, denboraldi berri hontan, beste gorpuzkera batekin, arazori gabe do ekiteko. Eta esan zidan, bai. Ia hil nintzen bertan, orain urte batzuk gehiagorekin naizil, baina goiurik Eslava Kobin bat egin dit. Bueno, dio arkakusok, baina, ni naiz bertan egon, baina igandean, arratseko 7:00, txilgandean, Arkakusoren kanalean Durangoko azokaz hitz egingo dugu, egun guztiak bertan pasa dituen pertsona bat etorriko da nere etxera zuzenekoa egitera. Hala nola sartu digun hor, bere promoa, bere publizitatea, Eta Riberroki dio, ea asmatzen dezun nor? Bai. Baina, igandea arratsaldeko 7:00 arte, ez dezu itxoin behar Durangoko azokari buruz itxe egiteko, zaguk orain itxe egin behar. Ui! Bueno, hemen zazia bif girotan, Euskal Sorkuntzaren bif joerak ere, Ez dago bifik, zidenak dira superlagunak Durangoko azokan ikusi dugunaren arabera. Ui, ze ironia! Lokatza dago hemen. Etzan jakin ditut, ironia, Etzan ironia, ez, baina, neri saldu didate. Egia da batzuk sareetan oso aserre, eta Durangon oso maitale. Hoxe, samarro, baina. Bale. Ez nola, leheno baikoak inutzi diazen, nik egingo hemen betelana. Bale, baitzen. Durangok bildu ditu, bai, virtualtasunetik ezurraragizkora 25,000 pertsona, esan digutenez, edo Durangoko azokako antolakuntzak, gerriak elkarteak jakinarazi duenez,
urrun, esango dugu, bueno, bosten bat edo, izan dela 2019ko azken edizio osoarekin alderatuko bagenu. Eta dio Arkakusok Goiurik beti bifa bilatzen dunekin saltxeoa nahi dugu adibidez. Chill Mafia eta Kainakai, bida, adibide bat. Nik ez dut esan. Baina nik ez da baino izan dula, ez genuen pentsatu. Oi? Ze gauza, Bai. Aina ez atera Chill Mafia? Zer? Gure elkarrizketan, bazkaritan. Chill Mafia, Tapiarekin egin duelako kolaborazioa? Dadi Tapia. Ez dakit hori izan, ez dakit. Jakingo izan bazenu inoiz Kaktus batek alaska Nik izte goatzen zesan dugu, baina. Nik bai, baina ez duzu kontatu. Bale. Baina Chill Mafiatarrak gustora azkenen Durangon, ez? Joan ziren pixkate txaretan erretxinduta gogo gabe, baina beroan gustora ikusi zaie. Bai, ez dakit zer egin behar zuten Durangoko famoseoa aguantatu izateko, eta geroan ibili dira gustora diskoak sinatzen, eta aizu, zorionak. Hoxe, gustora ibili badia, denentzatu beto. Esan dakoa, Durango kaskorako manduela jende gutxi 2019ko edizioarekin alderatuko bagenu, hori argi dago. Baina 2008koakin konparatuta, kuston jende pia. Bai, horregatik... 25.000 gehiago. Baina kontua da, pasoa erdi utxik edo erdi beteta ikustearen atzean, badagoela errealitate okerrago bat, zure egarria esetzen duen, ala ez? Eta uste dut, direla, Durangon izan diren saltzaile askok ez dutela euren egarria asetu, batzuk saldu dute eta ondo, beste batzuk txukun nahikola, eta beste batzuk nahiko aserrere baziren. Uste dute aukera izan dugula Goiuri eta biok hainbat estan ezberdinetako jendearekin aritzeko, ez dut esango gure laginetik atera daitekenik ondorio orokor bat, baina guk ezagutzeko aukera izan dugunaren arabera, nik ezagutu dut jendea nahiko gustora, jendea gero entzungo dugu, baina Xabi Bandini kontatu zigun, hau ez da salmenten azoka izan, hau Durangoko azoka soziala izan da, eta ala behar zuen, baina eta beste batzuk ikusi ditugu nahiko aserre, estandaren prezioa, salmenta gaitasunak, ezin gauza batzuk saldu, atentzio aldetik ere, edabideekin ere... Goazen gauzak argi esatea, jende askok ez daki, baina zuk, estanak prezioa dauka, eta sortzaiek edo argitaletxeek edo dena delakoek ordaindu egin behar dute Durangon egoteagatik. Beraz, ez dakit negarrezari direla ez dutelako diru asko irabazi edo gehiago irabaztea espero zutela, ez? Badaude, kostu batzuk badauzka Durangoko azokan egoteak. Adibidez, erakusmaiak prezioa du eduki behar balin badezun hor baitor diskoak saltzen eta produktuak ezagutzera eramaten, eta askotan lagunen bitartez egiten da hori, ze bakarrik ezin da. Eta hori, beraz, hori ere kontuan edukitzeko. Niretzat badago ondorio bat, nahiko argia. Dala, kontsumitzaile bezala joaten balin bazara, formatu hau asko zerosoagoa da. Naiz eta ordu terdi Durangoko azoka ikusteko ezagit gutxitxo ezote den, baino erosoagoa da. Jende gutxiago dago, jende pilaketak ez daude. Erosoagoa da, joan nahi balin badezu umearekin eta karritoarekin edo gurpildun aulkiekin. Nik uste dut erosoagoa dela eta gainera denbora gehiago daukazu artista bakoitzarekin hitz egiteko. Edo denbora duzu, asokaz, beste ediziotan agian hori ezinezkoa zen. Baino, erakusmaiaren beste aldean dauden entzat, barruan dauden entzat, izan da beste urteetan, baino tristeagoa. Dudari gabe, atxikerloroak ere esaten zigun, eta nik uste hausnarketa hori egin nuela, ez? Lehen Durangora joan eta egun pasa joaten ginen. Goizean diru batzuk xautu, gero bazkaltzera joan, gero beste diru batzuk xautu, akaso handik 3 egunetara buelta egiten genuen, eta honendik ere ikusi nuen, hori erosiko dut. Egia da, kontsumo logiken barruan dela,
kontsumo logika horiek gaitze txiko genituzkia kasu beste goera batzutan, eta euskal sortzailei dagokionez, kontsumoa ontzat emango dugu eta eskertu egiten da, eta beharrezkoa da euskal sorkuntzaren biosfera hori bizirik mantentzeko orduan. Bueno, horten ordu terdirekin egia da gauzak oso garbi, hau eta gero zalantzan edo, ez dakit, marketingaren trampatxo horietan, ez, zoaz eta ikusi duzu, aize politia hau edo beste mezu hau edo norbaiten inguruan jendea dago, hori gertatzeko aukerarik ez dela izan, eta horre ere, noski eragina, eta gero bosten bat pertsona egon bali madira Durangon, logikoa da, salmentak ere bera egitea. Segituan hasiko gara gurekin astentan izan ditugun gonbidatuen zatitxo batzuk entzuten, baina osnorketa batzu badauzka gure egiteko. Eta hala ere, beste zer esan aurretik, eskerrak Gerediaga elkarteari egin duelako sekulako esfortzu hau antolatzeko, eta adibidez, ahotsenean kontzertuak eduki ditugu, eta Durangoko azokasi, baino ordu batzuk lehenago erabaki zen COVID pasaportea agian beharrezkoa zela edo ez, eta pentsa nik ez dut imaginatu nahi, antolakuntzako kide izan, eta kontzertuak hasi, baino ordu batzuk lehenago, ez jakitea hori gertatuko diren, kontzertuak ez diren egingo, zer behar den, eta zer ez den behar. Beraz, espero dut orain denak etxean egotea, deskantsatzen, egintzazuelo, Gerediagos, mesedez, eta urten gehiago. Atzo komunikazioko taldeari agurtzea joan ginenean esan ziguten, atxeden asteburuan. Uste dut gaur eta bihar oraindik Gerediaga tarrek eta Gerediaga elkarten inguruan azokaren inguruan dabilen jende pila horrek lana izango duela. Arkakusok esan du, gainera hortzen ez zuten aukera ematen online jartzeko bakarrik. Online azokan egon nahi bazenuen stand fisikoare jarri behartzen. Baina esango nuke, eta hau iritzi oso pertsonala da, baina azokaren norabidean online-tasuna galtzen joan behar dugula, azoka behar duela izan, online saltzeko sistemak badituztela dagoeneko sortzaile asko, plataforma asko badaudela online erosketa horiek egiteko, eta azokaren modernitate horretan akaso hainbat gauza berrikusi behar ditugula, eta zergatik ez atzera pauso batzuk eman. Eta horten azokan ikusi ditugu hainbat gauza, niri etzaizkidanak guztiz organikoak egiten azokaren filosofiarekin, edo nik azokaren inguruan dudan filosofia sentsazioarekin, esaterako. Agurresan duten taldeek oraindik reedizioak egin eta azokaren salmentetan, gora. Existitzen ez diren soporte fisikoak, eta hemen eztabaida genezake, viniloaren, kloruro de vinilo delakoaren estok faltak atzeratu dituen produkzioekin, baina ari gara salmentak egiten modu diferituan, iritsiko dira eta orain erosten ari gara, iraganean bidea utzi duten taldeak, kamisetak, stand batzuk zara itxura pixkatere hartzen zuten, berritxarraken kasua da, arkakus ez dute ukatuko noski, baina esaten ari naizenak askoz jende gehiago hori eragiten dio. Mertxana ezin saldu, baina mertxana saltzeko beharra ere sentitu duen jendea, saltzaiek ere esaten zuten, badakit ezin dudala poltsa totelbak delako hau horrela saldu. Totelbak nola da? Totel. Zuba hitz totela. Totela? Bueno, ezin ditute poltsa hauek saldu, baina... Tote. Baina zera, saltzen ari naiz, pagatu du hemen dirutza bat stand bat eukitzeko, eta ez daukagu beste modurik, bizirauteko eta egiten ari gara. Hori ere uler dezaket, ez? Baina, iruditzen zait desvirtualizazio bat, edo desvirtuazio bat dagoela, desvirtuatzen ari garelan horri batean azoka, eta azoka saltzeko da, azokak diru eman behar du, baina ez edo zerren gainetik eta dozien prezioan. Eta Euskal Sortzaileen biosfera jende asko gozatzen du, Goiurik barregiteari uzten balin badio saiatuko naiz nire azalpen honekin jarraitzen. Eta orduan, kaso berrikusi behar ditugula, Durangoko azokaren hainbat joera eta hainbat errealitate, ez bukatzeko bihurtzen Zara Durango bat edo Durango merkantilizatu erabateko bat. Ez duzu nahi nirekin etorri, aztu problemak. Barkatu inigo baino haizean, claro. Txatean tentelbaj, eta graziosko egin dit, eta gainera, gero, pintxetzen hasi da, imaginazuet, Toti Martínez delezea Durangoko azokan bere estanean, Tote Martínez delezeak saltzen, eta kriston grazia egin dit.
Eta orain Riverrockek dio Durmango. Bueno, ostras, izjauko egin tebetope zabiltzate, Baina Riverrocken hausnarketa... Bai, bani joan, Bota, Goiuri. Oso interesgarri ditu zait, esan du, nire hausnarketa bat etorri zitzaidan burura. Musika taldei buruzkoa da. Nik ez dut CD edo diskorik erreproduzitzeko gaiurik. Baina agian diru bat emango nien laguntza bezala, baina ez dut nola. Gomendioa, jarri bizu edo Buy Me a Coffee bat. Buy Me a Coffee bat, erosi ezadazu kafe bat, oso guapoa da. Bai. Baina, bueno, sortzaile batzuk ez dute kafea edaten, Hori badak ego bigarren kafean. Bai, baina Buy Me a Coffee izango litzake sortzaileak eskaintzen duen zerbait, ez? Erosi ezadazu kafe bat eta eurotxo bat emango ditut trukean. Bai, interesgarri da, zen nik ez dut, aurtengo azokan ez dut diskorik erosi, ze gero diskoak, ez daukat diskoak entzuteko gaiurik, kipurak bai erosi ditut. Ze begiak baditut. Baina batzuei, bai ingo nuke ez dakit, nire ekarpena, badaude, Patreon dagoelakoak, baina, bai, interesgarria. Bai, dio Arkakuso, niri kasete bat erosi didate. Ez egin nola da, nik nire buruari oparitu diote esan daiko du, ez? Ez, norbaitek, Arkakuso ez da etorri azokara. Bai. Baina bere lagunen bat joango zen, eta erosi diola berentzat. Berak erosi du, norbaitek erosi di, bai. Eta, ze Arkakuso, kainakairena? Ze asko ez dira egon, ez? Txin Mafiaren kasetare bat zegon. Bai. Txin Mafiak bat zeukan, kainakai bat zeukan. Besteren bat ikusi nuen nik ere, baina nintzen ez godatzen zinena zen. Bulegok agian. Ez ikusi, baina estetikoki. Bai, kainakairena. Ez que pegatzen dio Arkakusoi, oso kainakai zale izatea. Bai, egia da. Bai, eta Riverrockek egin duen hausnarketa horren inguruan, ez dakit bizuma hola besterik gabeko, baina ez ahotsenean sarrera ez da ordaintzen, eta taldei bizuntxo bat egin dizaideke bertara entzutea joan denak eta holako babes pixkat eman, edo igual taldeek ere pentsatu behar dituzte beste formato batzu, baina egia da ari garela defenditzen diskoaren eta liburuaren azoka behar duela izan Durangok eta Mertxana eta bestelakoak alde batera geratzen direla, eta ez dakit honek kuadratuko lukeen erabat, edo behintzat igual eztabaidatxo bat ere izan barko genuke honen inguruan, ez? Buy Me a Coffee web aplikazio bat da, hemen link baso bat bota digu. Bai, da, sortzaileentzat, zuk laguntzatxoa enbateko, ez? Eta behaiek esaten dute, horrela, babesten zaituen jarraitzaile batek, 1000 jarraitzaile bezala balio duela. Osea, dirua jartzen duen zale bat, dela 1000 jarraitzaile bezala. Eta hor daude, bai artistak, idazleak, musikariak, ezagit bideo jokoetan aritzen direnak, podcastak egiten dituztenak, eta hori. Arkakuso dio oso naiz fan, kainakairena, Gasteizen bere zuzenekoa ikusi nuen eta asko harritu ninduen onerako, asko da mola eta asko da txegit. Lenguan ikusi nuen meme bat esaten ziola, ez zaituzen maite mindu nahi, baina titz trinkoak erabiltzen ditut. Eta uste dut, Arkakuso meme horren jarraitzaile bihurtu dela, naiz ez, aspalditik egiten ditu horrelakoak. Bueno, Mikel Urdangarin izan genuen gurean astelenean, arratsaleko 4 eta 4 eta honako xe gauzatxoak kontatu zizkigun. Datoz gerlariak, badatoz aldi erraldoien gainean, milaka datoz erio danborrek hots beldurrik ez, eta zain egon, eta errepikatu egiten da. Gerlariak beharrean otsoak badatoz, baina berdin ez ikaratu eta zain egon. Urteek emandako ausardia, urteek emandako lasaitasuna dago hemen, Mikel? Horrekin, esan nahi dudana da, eutxi behar zaiola. Une zailetan eutxi behar zaiola. Eta osturtetan zehar, ez diot hainbeste reparatzen bizizan dako ospakizun handiei. Benetan, bizipen erraldoia bizitzeko aukera izan dut, eta parada eman dit guzti honen musikak. Ezagutu dut ere txamponan bestaldea, eta ilunpetan zaudenean hor indar bat behar duzu, plus bat behar duzu, eta beldurra ere sentitzeko tentazioa oso handia da. Beldurra sentitu eta sentiarazten dizute, batzutan gehien maite zaituenak. Eta esaten duena eutxi oso bildu, ez bildur izan, otsoen bildurrik ez izan. Beldurrak zentzu bakarra dauka, eta da ura gainditzea. Eta gure munduan, musikaren munduan, hain pasiozkoa den mundu baten, askotan tokatzen da egoera hori. Eta askotan, edo batzutan behintzat burruka hori galtzen da. Eta ametsa bukatzen da zelan bait, edo eraldatzen da.
eta esaten hona da zu hemen eutzi behar zaio, baldin eta amets horrek merezi badu eutzi behar zaio, eta zuniminoa da, erronkari usten diona, ez hainbeste zute handia, ez da, behar duzuna eguneroko zu txikitxo bat, bizirik irango duena. Horixe kontatu zigun Urdangarinek, baina... Zeon Mikelek beldurrak zentzu bakarra duela, eta dela ura gainditzea. Eta guri beldur pixka bat ematen zigun Arkaitzkan elkarrizketatzea, ze idatzi duen liburua, ez da ipuintxo erreix bat, baina uste dut hori ere gainditu genuela. Bat idazteko behar da aitzakia bat eta jakeatzeko gogoa. Zuk zeroren aitzakia edo egin dizuten enkargua, kasu honetan, hau enkargu bat zen, eta nik saiatu naiz enkargu hori jakeatzen. Buñuel heldu jolastia da, dio liburuak. Arkaitzkano jolastia da? Bai, oso. Betidanik? Ez daukat jolasti fama, akaso, zenbaiten ustez, baina ni baino persona jolastiagorik gutxi dago munduan. Aipatzen da liburuan, bere aitak letra txarra izan balu, agian Luis Buñuel ezateken sekula jaioko. Eta nik galdera bat egin dizut. Urruzuno literatur sarien gatik ez balitz, Arkaitzkano ezateken idazlea izango? Bueno, behar bada ez, ze Urruzuno izan zen adikzio bat guretzat. Urruzuno sariketa irabazen bagenuen, gero urte irabazen nahi genuen, eta hor topatu nituenik gaur egun nire lagunik onenak direnetako asko. Besteak beste, Xabier Gantzarain, edo Unai Iturriaga bertan ezagutu nuen, Lier Nibargutxi, bueno, hainbat jende gero idazten edo komunikabideetan jarraitu duena, bertan ezagutu nuen, bai. Eta sariak zein ziren? Zauzet aldatzen joan direla? Bai, dekadentzia. Dekadentzia hortan ere iritsi da. Hasieran saria zen Europan barrena 10 eguneko bidaia bat, beraz nik 81. urtean ezagutu nuen Berlin, Harresia erori berri, Urruzun hori esker, 82an ezagutu nuen Amsterdam, Praga, Romara iritsi ginen, eta gero 20 gazte ganberro autobus bateran sartzeak dazkartzan arriskuen jabe egiteari utzi zion Jaurlaritzak, momentu batetik aurrera, aseguru poliza oso altua zelako, eta momentu honetan uste dut gauza xumeago bat dela sariketa, inkluso zigor bat izan daiteke, idazle batekin landetxe batean asteburu bat. Horrelako zerbait. Eta Ordangarin eta Arkaitzkanoren atzetik Amaia Resende Egiluzik elkarrizketatu zuen Alain Agirre. Eta uste dut gaineraztuko juri liburuarekin botatu zarela, ez? Durangotik. Bai, nik azkeneko egunean, azkeneko minutuetan korrika joan itzen beraren gana liburuare erostea. Sinatu dit eta hitz eman dit etorriko dela bigarren kafera programa berezi bat egitera. Wow, programa berezi egin nahi duen bestea, Alain Agirre bera. Bera, beak. Arkaitzkano, nastu naiz. Arkaitzkanok ere liburua sinatu zizun. Bai. Eta nastu egin naiz, uste nuen Arkaitzkanorekin. Ez, programa berezia Alainek egin nahi du. Bai, eta guk ere nahi dugu egin berarekin. Eta guk eta Amaiak, noski. Arkaitzkano hacker sartu zaigu Dio Riberrokek. Egia da. Eta Arkakusiok, animo inigo bihar ostirala. Vale, agur. Hauxe kontatu zigon, Alain Agirrek. Prozesu bat izan da, ikusi dut Sara bera aldatzen, egin duen bidaia horretan zehar, nahi baduzue gero hitz egingo dugu horretaz, baina konturatu naiz, ni neu ere aldatu egin naizela. Liburu hau idatzi ahala, ezta? Eta bai, lan handia eskatu dit, nik uste nire proiektuen artean ambizio txuena edo hau izan dela, Zabalen ere bai, liburu hasi nuen pentsatuz abortuaz eta dolu gestazionalaz hitz egingo nuela, eta hasi ziren ateratzen hainbat eta hainbat gai, eta enituen utzi nahi kanpoan beste asko, ezta? Ama bakarra izatearen gaiare agertzen da, ez dauka behar bada beste gai batzuek bezain beste leku, baina hor dago. Bikote mailan batek daukan nahia, besteak daukanarekin batzuetan talkak egoten dira, eta hoiek ere nahi izan ditut sartu. Orduan gai asko daude, kosta zait oraingoan topatzea egitura edo kolas hori, arkitektura hori, nahi oso pozik nago. Gero egia esan gainera ez dut aipatu, baina dokumentazio lan handia dago, aipatzen zenuen, eta arrazoia duzu pixkat, teknizismoak agertzen dira, eta pixkat estilo zientifiko baterantzero lerratzen dira zenbait atal, ezta? Eta edo zenbait hausnarketa. Kasu horretan behar izan dut
ginekologo baten laguntza, Mikel Mantzizidorrena laguna dut, eta berak pixkat berari bota izan dizkiot hainbat galdera, hau nola esaten da, hau nola egiten duzue, interneten ere asko irakurri dut, eta Bai, Alain Agirrerekin lasai aritzeko denbora izango dugu, saio berezi hori egiten duenean, baina aurrera zakigu Karena liburuari buruz ari zela, aztu zaite esatea. Liburuaren gaia zertxo bait uste da antzematen dela, ez? Orain arte ipatu digunarekin. Eta hor gonbidatu bereziak, eta holako mai inguru giroan edo ikusiko dugu nola osatu. Ondo prestatu nahi dugu. Bai, ondo prestatu nahi dugu, eta galdera ere uste dute horti datorkigula, Zerri Berrokek esan du, ze esperientzi politia inbeste sortzailearekin solasaliak izateko aukera. Galdera zuentzat, asko kostatzen da horrelako elkarrizketak prestatzea? Bueno, bai, zaino. Bai, noski, kostatzen da. Durangon ordu asko egin ditugu, lanean saioak egiten, saioaren ondoren sare sozialak elikatzen webgunean, naiz irratiaren webean edukiak elkarbanatzen, bideoak sortzen eta bar, baina prestakuntza lanetan ere bai, eta bai, kostatzen da, eta gainera uste dut, ardura puntua sortzen digula, estimatzen dugun jendea elkarrizketatzeak, sortzaile den edon horri bere sormenaren inguruan galdetzeak, eta, kompromiso minimo batzuk hartzen ditugu, eta minimoak ez dira, minimoak, liburuak irakurtzen ditugu, diskoak entzuten ditugu, dokumentalak eta pelikulak ez Durangoko kasuan, baina bestela ere ikusten ditugu noski, eta horre badago lan batzutan oso eskerronekoa dana. Hori ere aipatu nuen Riberrok Durangon, maite dut batean, Jose Politia den sortzaileen eskerron hori jasotzea. Ze zuzua zure eskerrona adieraztera, guretzat ez, bigarren kafearentzat bat artea hartzeagatik, eta eurek bueltan, eskerrik asko zueiz, oso gustora ginen, oso landuta zegoen elkarrizketa, lana dago profesionaltasuna, eta estimatzen da, eta, egia esan, lan hartzen dugu, goiurik gehiago, ze diskoak entzutea, nik ez ditut behin entzuten, baino gehiagotan entzuten ditut, eta letrak irakurriz, eta liburuetako kredituak ikusiz, eta, gauza gehiago ikusi nahian, baina, liburuat irakurtzeko, denbora pixka gehiago behar izaten da, normalean, eta lan hartzen dugu. Baina gero elkarrizketak interesagarriagoa dira, balin badakizu behintzat zeri buruzkoa dan liburua edo zer transmititu nahi izan duen idazleak, eta, gu saiatzen gara behintzat ez izatea etorri eta kontatu, aurkeztu zerbait. Bai. Ez dakit. Neri baina egin ziaten elkarrizketa batean, Euskal Telebistara joan, eguerritan izaten zen saio batera, goiz partean, eta niko nintzen ara, eurak eskatuta, bidei baten inguruan hitz egitera, eta proiektu bat zegoen hortartean, iritsi eta aurkezleak esan zidan, Iñigo Asensio egunon, zer? Eta nire atu nintzen. Nola, zer? Brometan nahi ala izo, hostia. Eta egia esan... Horrela zer gauza kontatu ezakezu? Komuneko papera falta zait, eta gero jun behar dut. Kontua da, nien indoala ara nire burua ordezkatzen, neurri batean, beste instituzio, beste talde baten izenean nindoan, eta iruditu zedan, aserretzak etzuela inongo zentzurik, eta beraz, egin nuen, kazetzari izena atera, eta bere galderatik, nik neun ere buruari galdera egin, eta erantzutea, ez? Baina, ostras, batzutan egia da, respeto falta pixkat egoten dala. Guk ere egingo ditu horrelakoak eta saiatuko gara ez egiten noski, baina tira. Normalean behintzat saiatzen gara lan pixka bat hartzen gauzaiek egiteko. Baina Euskal Herriko sortzaileek oso gauza politiak egiten dituzte, eta azkenean disfrutatu egiten dugu, bai diskoak entzuten eta liburuak irakurtzen edo pelikulak ikusten. Dudari gabe, ez gara trampa kapitalista hortan eroriko, zure lana maite baduzu ez duzu inoiz berriro lana egingo, eta horrelako mierdetan eroriko, lana da, baina lana gustora egitea eta horrelako sortzaileen giroan aritzea ere gauza ederra da. Tartean Estitxu Pinatxo etorri zen, asteartean, haze kontzertu puska eskini zuen asteartean, ahotxenean Estitxu Pinatxok, eta berarekin ziren Mikel Sánchezek, bertan zen... esango dut, Igor Teietxea baterian, bertan zen... Garazi Balerdi teklatuan, Txema Garcés baxuan, eta Unai Arriola esango nuke, Arriola seguru Unai, trompetan, lehenengo zainero zut beraiekin, zehoiko trompetista, ez ditxu kontatu bezala, ez zintzen kontzertuan lagundu, oslontze bilelako, baina ez ditxuk bestelakoak ere kontatu zizkigun, elkarrezketan, bere disko berriaren inguruan, isilik daude harriak diskoari buruz.
Bai, hala da, disko berexia izan du da. Joan den urtin hemen naiz irratian gramofonoan itzen genuen zentsuran inguruan, hori izan zen izpide, aurten ere ginen dugu gramofona, urtarriletik aurrera, baina joan den urtian zentsura zaritu ginen eta bueno, bai, bagenulako lako kezka bat, azken aldian, zentsuratuak izan diren artista, abestia, artista, azken aste hauetan telebista saioak ere, ikusi dugu nola azkenean bukatu behar izan duten. Eta kezka horrek motibatu du lan hau, ez? Iruditzen zaidalako, ez ote garen atzera pausuak ematen ari edo. Gainera kontutan hartuta, gaur egun ikusten ditugun ondorioak edo, zeozer zentsuratzerakoan, iruditzen, adibidez, frankismoarekin konparatzen baldin badugu edo, ez dakit, sentsazioa dut, gaur egungo zigorrak larriagoak direla, ez? Garai hartan, akaso abesti bat debekatzen zenean, jartzen zitzaien no radiable edo, zera etiketa hori, eta ez ziren irratietan emititzen edo, baina gaur egun ikusten ditugu artistak kartzela zigorrakin edo olako ondorio larriekin, ez? Ez ditzuk kontatu zizkigunak hauesek, zentsuraren inguruan ondu duen diskorren inguruan, baina musikari ez gain idazleak ere izan genituen asteartean Goiuri, eta euren artean ez dakit nahi duzunarekin egingo dugu aurrera, ze Leire Vargas izan daiteke bat. Leire Vargasekin. Eta gero Goizan Espuro? Hori da. Perfecto. Osondo. Nik definitzen ditut kontzientzia hartze baten baitan, ez? Munduan hartzen dugun lekuaren inguruko kontzientzia hartze bat, eta hori gehien bat hiru alderditan azaleratzen da lanean, nine zeharkatu nauten hiru alde pixutzuenak horiek izan direlako, ez? Naiz eta asko dago duen fikziotik, beti nire ezinegonetatik jaiotako zalantzak eta kontuak dira bertan agertzen direnak, orduan lehenengo daukagu gure fizikoki hartzen dugun lekuaren inguruko kontzientzia hartzea, gure gorpuztasunarena, gure gizatasunarena, eta nola gure izate fizikoa, gure itxurak, guzti horrek nola afektatzen duen jendeak gurekiko duen irudia, eta tratatzen gaituztenera, eta guk geuk ere jokatzen dugun era, ez, azkenean hortik abiatuta ere gauza jakin batzuk irakatsi dizkigutelako. Leire Vargasek 20 urte inguru dituen pertsona baten ezin egonak kontatzen ditu bere poema liburuan, eta Goizan Izpuruak 30 urteren bueltan edo horrelako zerbait dituen, eren ezin egonak baita eta zalantzak kontatzen ditu Izarak liburuan, eta horren inguruan ere aritu ginen. Konturatzen gara Helene eren undagon, ez? Ematen du Helene badagola urrutiago, ez? Askotan esan den bezala ez daude puntu berdinean, ez? Baina puntu desberdinetan, baina hainbaten ere toki berdinean daude, eta beti egongo dira, naiz eta 1000 buelta eman gauzeri lekua beti hor egongo da. Bai, bilaketa baten dabiltza, baina uste dudelako erantzuna bestek dakatela, beraien erantzuna. Eta eleberriko pertsonaia maskulino aldiz, Xabi, badirudi hau dagoela bilaketaren antipodetan. Bai, gainera bultzatzen dute, baina erresistentzia puntua. Bultzatzen dute erosotasun hortatik ertetzera, baina erresistentzia puntua daka eta zerretu egiten da gainera horre. Bai, ez erten nahi horretan edo erosotasun marko horretatik. Baina berak ere beraz nabarituko ditu aldaketak identitatearen eraikuntza horretan. Hasiera batean ziur dago Xabi bere erlazioan, eroso dago, aipatzen da. Ane gardena zen berarentzat, harrapatuak zizkion egiteko moduak eta haien erantzun gisa berak egin beharrekoak. Baina badirudi hori ere zalantzan jartzen duela punturen batean. Bai, hanen egiteko moduak aldatzen dira momentuan. Haneri harrapatuta dira egiteko moduak eta orduan edozein egoera suertatzen den momentuan badaki erantzuna edo konpontzeko era zein dan. Hane beste era batera funtzionatzen den moduan berak ere eraiki behar ditu modu berriak berekin harremantzeko eta hor sortza zaizkio, gehien bat haserreak.
Hortxe, Goizan Aizpuruaren hitzek, Riberroke kontatu digu bitartean, asko gustatu zitzaiola Adur rol liburua Durangoko azokan ikustea, autoekoizleen estandean. Gainera, eneko azedo sortzaile egon zen liburuak sinatzen. Durangok hartu du hirugarren ataltxo bat hor ere ez Goiuri, aipatu ditugu diskoak eta liburuak, baina, jokoak, bideo-jokoak eta bestelakoak ere, hasi dira ez, pixkat Durangoko azokaren ekosistema hortan murgiltzen azkenek urteetan. Horten Durangoko azokaren sormen beka bideo-joko batentzat joan da, barrakarentzat, eta, hor ere badago, jende geroz eta gehiago, gaming eta, bideo-jokoetan, diseinuan, eta izu, adar berri bat balin badauka Durangoko azokak, ongi etorria izan da dira. Astelen da astearteko hainbat gonbidatuen inguruan aritu gara zuekin, baina asteartean gure saioa izten aritu ziren aspaldiko partez musika girora bueltatu direnak. Xabi Bandinista inoiz musika girotik gehiagi urrundu, baina Kerobia errealitatea edo Kerobia taldea, Kerobia proiektuak disko berria dakar, aipatu genuen Durangon, duela aste betetxo, euren Iruñako kontzertuan berria eman zutela, jarraituko zutela, eta disko berria prest zegoela, eta badakitan zale ditudan lagun batzuk, lagun ditudan zale batzuk antzodelako, ikaragarria izan zela. Riberrokek dio Kerobia, bihotzetxoak eta... Iruñeko kontzertuan, Inigo, mesedez. Ez aldut hori esan Badirudi ezat? Badirudi edo baritudi. Inigo? Aurkezten dituen lan guztietan, edo ia guztietan, ez guztietan, beti ahalik eta kantu politenak egiten saiatzen gara, irudi bat ematen, sobre todo historia bat kontatzen, ez? Eta oraingoan, Kerobiaren 20 urteak ospatu ditugun honetan, 3 kontzertu eman ditugu oso emozionanteak 3, gero itxein dugu buruz. Hombre, baiet! Horrela salduta bai. Eta sorpresas, ez? Aurkeztu esan genuen horietako batean, Iruña jotako emanaldi batean, Kerobia jarraituko zuela, eta lan berri batekin zetorrela hilak. Eta kasu honetan, zuko ondo esan duzun bezala, gaina pelikula baten tankeran, aurkeztu nahi izan dugu, zen eta guretzako espazioan gertatzen diren historiak dira, 8 abestiko disko bat da, 8 kapitulo, edo lurrek dioen bezala, miniserie bat balitz bezala, 8 kapitulo, eta bakoitzak historia bat kontatzen. Eta nola den, globo espazial hauetan, zuk esan bezala, eguzki sisteman zehar galduta geratu diren tripulante horien nabeetan, leku batzuetan hilketak daude, sakrifizioak, maitasuna, funeralak, denetari dago. Eta guzti hori bildu dugu hilak disko honetan. Hortxe Xabi Bandinirena eta Riberroke bitartean kontatu digu, Iruñeko kontzertuan egon zela, eta izugarri ona konturatzerako bukatu zen. Ona izango zen ziur, ze Kerobiarak ez du bidean erdibidekorik inoiz erakutsi, baina disko berriare entzungai eta gauza asko bertan deskubritzen joateko, ze esan da bezala, azokarako justu iritsi zen, guk azokaren aitzakian entzun genuen, baina uste dut merezi duela lasaiago eta poliki dastatzeak ere. Ikutzen Saturnoren eraztunak dira. Eta konturatzerako aro bat amaitu da, aro berria dator, Kerobiarentzat, baina atzo guri bigarren kafean azoka amaitu zitzaigun, hala ere sortzaile handiekin, eta atzo izatea espero genituen eta aurrerantzean beharko duten beste batzuekin, ze, ez genuen ondo ulertu elkar. Gurea falangista zen liburuaren Alberto Barandiaranek idazlearekin. Atzo zuen liburuaren aurkezpena, atzorako genuen izartuta elkerrizketa, agian ambizioso egia zen, gaixoa. Beharentzat aurkezpena eta aurkezpenetik korrika gurera etortzea, eta bazkenean nahastu ginen, baina liburua irakurri dugu. Galdera batzuk prest ditugu, beraz, laizter elkerrizketatuko dugu. Bien bitartean, Iker Laurobara entzungo dugu, honek uda diskoa aurkeztu zigun, baina entzungo dugu Durangoko azokaren aurtengo esperientzia hortaz izketan. Nik uste estadistika kontu ere badela, ez azkenean zenbat jende dagoen, normalean
salmentak gutxiago izango dira, jende gutxiago ibiltzen baldin bada, ez? Eta nik uste Durangon ere bazegoela jende asko ohitura zeukana, egun pasa etortzearena, goizean etorri, pintxo batzuk hartu, gero azoka pixkat ikusi, bazkaldu, gero berriz sartu, ez? Pixkat mugatzen baldin badezu hitzordu hori ordu terdira azkenean aurretik pentsatu behar izan dezu zerutan joan, noiz, auta beste eta pixkat agian mugatzen du, ez? Eta kopurua esatezagun. Ia nik uste txandadanak ezakit bete dira, baina ia danak beteko ziren. Bai. Eta azkenean jende asko dago, baina ez beste urtetan beste, ez? Orduan, antzematen da. Ni ere, egia esan, konturatu naiz, aurreko urtetan ja, konturatzen hasian nengoen diferentzia handia dago bertan zauden edo ez. Hau da, ni azokan egonen naizen egunetan, larunbata igandea izaterako oso gutxi saldu dut, baina bai astelehen, aste arte eta aste azkenean, nahiko ondo joan zait. Nahiko ondo joan zait eta nahiko pozik nago esan. Muituko dituenik, gelakoetik, sabaira. Lauroba nahiko pozik dago, esan dugun bezala, beste batzuk ezain beste, batzuk oso pozik, inorez iraganeko Durangoko sentsazioekin, baina tira. Arkakusok dutxatzera doala, besarkada bat eta bihar arte bigarren kafenianos, goiuriren geredianos engatik. Gora kakaoa eta kolakaoa eta nahi duzuena. Batzo Iker Laurobarekin aritu ostean, gurutatu zaizkigun, Ikerrekin batera ere, musika munduan nahiz eta gazteak izan, Gartxot oraindik gazteagoa, baina urte asko daramatzatenak, eta Gartxot aritu zen pixket, hausnartzen oso solasaldi interesgarri izan genuen berarekin, Gartxotun zainekin, 3 proiekturekin da, hemen Durangon, Bizaldirekin, Bananasekin eta Madalenekin, baino gau ere, Gartxot hau, GHU proiektuare, orkestu zigun, baina batez ere aritu zen, ustete, zeharka proiektu guztiak zeharkatzen dituzten, musika egiteko filosofiaren inguruan, bizimoduaren inguruan, eta zinez interesgarri izan zen berantzutere. Bai, hombre, nik uste laguntasuna eta konfiantza edozein bizitza espektroan importantea dela iraun bardun zerbait eraikitzeko, hori argi dago. Gero nik esan nuke ere bai, gu jago 34 urteren bueltan gaude. Eta nik bizi ja 16 urte jotzen, nik uste ere gure garaian, beti hau ematen du karka bat astenaren ari dela hitzaiten, baina gure garaian nik uste gauzak asten ziala zentzu honean eta txarrean batzutan inolako espektatibari gabe. Orduan taldea bera laguntasuna bizipen horiek zian, ez? Taldeak ematen zizune aportazioa. Orain, zorionez, nire ustez batzutan edo tamalez, irutzen zait, jendea musikaren munduan sartu nahi duna edo askoz argiago dauzkala gauzak hasieragotik, biztan da gaur egun dauden ze kalidadezko proiektuak, ze jende gaztea daukaten bertan, osea ikusgarria da. Eta nik uste ere, bere garaian oso era naturalean eta inolako presio ez da hitza baino, bai, inolako ambizio estremori gabe hasitako zerbait, naturalidade horren baitan garatzen da, eta naturalidade horren baitan ere zoaz talde bezala hobetzen, eszenatoki berriak ezagutzen, diskoak ateratzen, eta biografia hori pilatzen ez, nik uste bi gauza horiek diala, Madeleinen ezaguarri nagusiak naturaltasuna eta espektatibarik gabe sortu zan horren hazkunde naturala ere, bai. Horrelakoak eta bestelakoak esan zizkigun Gartxotun zainek eta arekin bat egin zuen momentu batean gure estudioan edo gure bigarren kafearen Durangoko azokako txokoan askoz gazteagoa den eta bere bidearen hasieratik gertuago dagoen. Askoz gazteagoa Gartxot gaixoa. Gazteagoa da, bai. Baina biak dira gazteak. Gartxoteko 34 dauzka. Bai, Riverrockek dio egon ala ez egon, that is the question. Egia da, Laurobak esaten zen. That is the question ez. That is the question. Irakurri garezu, Joseba Tapiak egiten duen bezala. Lauroba Tapia versionatzen, dio Riverrockek. Bai, Gartxot, ez da gita askoz gazteago, baina egia da, Gartxotek badar matzala urte asko musikan, berak atzo esan bezala oso gazte hasi zelako, ez da gite. Aipatu du 16 urte dara matzala, 18. Bai, inguru hortan, ez? Eta hainbat talderekin aritutakoa dugu, tartean Grises taldearekin. Gartxoten tarte hori iregurtzen ari ginela, mobilak gogorazi dit, ez da gizerrati dokadan gordeta, Stanis Elortzaren urtebetetzea gaur dela, Dr. Master, uste dute Durangoko azokarekin lotura handia duen pertsonaia dela. Eta Grisesekin. Eta bapatean agertu zaitemen notifikazioa, gora benduak beratzi, Stanis Elortzaren
zaren urteak, beraz, ez baduzue zoriondu entzule eta ezagutzen baduzue Estaniz eta Euskal Herrian askotan eta lengoan ez, aipatzen aritu ginen industria eta kulturaren kate hori ere osatzen duen pertsona hau, zoriondu zazue Estaniz eta bera pozpozik egongo da. Eta esan da bezala, Julen Alonso izan zen atzo gure agurtu zuena, eta esan behar dugu ez gorputz txarrarekin, baina gorputza pixka bat mugituta, unkituta, utzi zigula, bigarren diskoa du, duela 5 pasei egun iritsi zen, justu Durangoko azokaren bezperan, eta estan oso bat zeukan Durangon, bertan apostua egin, bertan bere diskoa ezagutzen eman nahi, eta bueno, uste dut pixka minuta zegoela edabideen arreta faltarekin. Bai egia esango dut, medio aldetik handik falta nabaritu izan dut laguntza bat. Gaude artista eta talde asko hontan nahi geanak eta hontan nahi deunak, baina ezin da behain laguntza gabe. Eta zuk aldituzu lortu ez tekizen bat reproduzio, baina urrengo proiektua ateatzean ez bakazu inorren laguntza, berriro berazuaz. Eta hor mantentzia oso zaila da, bakarrik egon da. Eta streamingez jarraitzen gaitu zuenuntzako, uste dut erresa dela ikustea Julen Alonsoren aurpegia bera, eta askok saretan esan duzue aurpegiak berak hitzeko baino gehiago diote. Bai, ez dakit, damua edo barkamen aurpegia jartzen zuen, eta bueno, esan ginen nahizu, horrela sentitu baduzu, horrela esan behar duzu Julen, eta ala behar du. Riberrokek dio, opa Julen, Julen Alonsoren zindagit, kantu honekin egingo dugu guk aurrera, eta segituan Oiana Maritorenaken berekin, helduko diogu arte eszenikoen agendari gurekin izango dugu, gonbidatu oso berezi bat, gerora tartetxo bat hartuko dugu oraindik ere, esango dut, Kolduri arte pianistarekin, aritzeko eta gaur Gasteizen izango duen kontzertu berezi horren inguruan, 5 minututxo badare aritzeko, beraz, zuek bagina gu hortxe geratuko gineteke, guinen bestaldean, bigarren kafean zarete. Naiz irratiaren sintonian eta kantu hartxo baiten zunda, Durangori buruz azken hausnarketarik bururatzen bazaigu edo bazaizue, elkar banatuko dugu. Julen Alonso eta Eneritz Aulestia besten zindagitu honetan. Atzak mugi lastan du ni neu barna nahi nuke amindu
bestela. Lara, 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 yara, yara, lara, yara, lara, yara, lara. Arratsaldeko 5:24 minutu esan da bezala naiz erratian, Durangoko azoka atzean utziko dugu, behintzat gaurko saioari buruz, azokaren aje hori luze izango da oraindik, eta bagoaz plan berrien bila, asteburuan izan ditzakegun egitekoen bila, baina asteburura bakarrik ez, askoz gertura gore begiratu beharko dugu, gaur eta bihar eta izango dira noski egitekoak Euskal Herrian dantza eta antzerkiari dagokionez. Hori bai, Oiana Maritorenak, gaurko planei heldu nahi dionak hasi behar du mugitzen. Bai, biskor. Euskal Herriko txoko batzuetatik ja etzarete iritsiko getxoko Azebarri kulturgunera. Baina beste batzuk bai, bai. 7:00 salaketak ikusteko aukera izango duzue bertan, eta igandean ere salaketa Mendexako udaletxeko ganbaran izango da, igandean 6:00. 2021ko pabellon 6 teatro harineko jardunaldietan Kriseius saria jaso zuen lan honek, euskarazko antzezlan onenarena eta 2 aktore izango dira. Gaizka eta Mikel Martinez. Beraz, hortxe proposamen hau. Maitasunaren itxiera Goiuri. Maitasunaren itxiera da, azkenekoa da. Bai. Lehen esan du Iñigok berak aipatu zuela Laizterrez, izango zela. Aurrekoan uste dut aipatu nuela, azkenekotan genbiltzala antenan uste dut esan genuela, bai. Gasteizen, beraz, aukera baduzue, biskor 7:00 izango baita. Ez dut ikusi. Goiuri, ez dizu demorarik ematen gaur? Ez. Beno. Aupena. Lasai, akaso bueltatuko? Bueno, ikusi behar. Ikusiko dugu. Hori da. Luze edo motz, lan honen inguruan aritu gara, eta gainera datorren astean gonbidatu izango dugu hemen Mirari, Iruñean izango da gaur, bihar ostirala Olaberrin arituko dira, eta igandean berriz Larrabetzun. Eta ordutegiak nik ez ditu topatu. Baina, nahi duenak begira dezake, akaso bere herri hauetako kulturetxeetan, edo antzokietan, eta topatuko ditu. Esnatu naiz, kabareta Andoni Mutiloarena gaur Donostian izango da doka antzokian, arratsaldeko 8:00. Bihar ostirala Laudioko Aiaraldea ekintzen faktorian berriz, arratsaldeko 8:30. Oraindik emanaldiak baditu, baina ikusi ez baduzue, hurbildu zaitezte, merezi du eta. Ostiralerako beste proposamen batzuk. Atzerrian Lurra Garratz, Donapaleun izango da ostiralean, eta igandean berriz Luson. Adela eta Martirio Bernarda Albaren etxean lan honi buruz hitzein genuen joan den astean, uste dut, okerrezpanago, bihar ostirala Elgoibarko herri antzokian arituko dira arratsaldeko 7:00. Beste ikuskizun bat, eta hau ere bere azkenekoetan zela aipatu ziguten, baina oraindik badabiltza. Erradikalak ginen, Herriberagoitiko Trebiñuko gizarte etxean 6:30 ikusgai ostiralean. Hegaztiak, Aitor Binagreten lana. Okerrezpanago Aitor hemen aritu zen zuekin izketan. Bai, ostiral batean izan genuen hemen, ipuin eta guzti, eta pertsona ipat baino gehiago baterare egin zizkigun. Bere lana ikusteko aukera izango duzue, Iruñaokan, arratsaldeko 7:00. Beste proposamen bat, Andrez Zaharraren manifestua. Donostiako Ernest Lluch kulturetxean izango da 7:00. Eta dantza pixka bat, Akosta dantzaren ikuskizuna egongo da Iruñako Baluarte Auditoriumean arratsaldeko 8:00, eta hau Carlos Acosta kubatarrak sortu zuen 2015ean bere konpainia, eta konpainia horren ikuskizuna izango da Akosta dantza. Kenofobia, Amorebietako Zornotzaretoan arratsaldeko 8:00 hemen, Osa Mujika konpainiaren lana da, festa baten ondoren edo ze geratzen den hor, eta horren inguruan aritu izan gara. Bat, Iruñean, hau ere, baina Baluarten ez, Gaiarre antzokian atxaldeko 8:00. Dantzaz konpainiaren ikuskizuna da, 3 piezatxo bezala osatua dago eta mugen inguruan hitz egiten du, demokraziaren inguruan, Trump ere momenturen batean agertzen da, nahiko lan beresi eta bitxia da ikusteko. Eta The Big Game 5.0, Gernika Lumoko Liceo antzokian atxaldeko 7:00. The Big Game ikuskizun hau Lokek sortua da,
Olatz de Andresekin, eta bi formatu bezala ditu. 5.0 honetan 5 dantzari daude, baino badute beste formatu bat jende gehiagorekin egiten dutena, xak eta tablero bat irudikatzen da 2 piezetan, eta bestean saiatzen dira pieza guztiak izaten. Eta hori adibidez, 18an jendearekin egingo dute errenderin, jende askorekin. Eta hori ere oso politxe izango. Larumaterako, proposamen gehiago. Amua, Markina Xemengo Uago kulturgunean izango da ikusgai, Lubakila Ñotxua berrizko kulturetxean 7etan, eta igandean joango dira Markinara, baina ez kulturgunera baizik eta uni pilotalekura. Nekatutak, Antion Telleria Lugaretzen Donostian arituko da kulturetxean atxaldeko 7:00. Ui, gizu zer zaion? Gaixari, nola Donostintzen, eta dirudi berezi xamarra izango dela nekatutaken emanaldi hau, egin du kartel berezi bat. Eta kartela publiko egiterako jasarrerak agortu dira. Beraz, kartela berez... Eta kartela oso polita da. Oso polita da. Baino kartelak ja ez du zentzurik, ze kartela zen jendea animatzeko, eta azkenean, erakarritak. Bai. Zero zen entzuleak. Azegotera duten batzuk. Bai. Besteak erein eta erein dabiltza. Hoixe, bai, zuaitzak landatzen zituen gizona bezala ez da? Lasarteko Manuel Lekuona kulturetxean izango da, txaleko 5etan. Horni buruz Jon Anderrek aipatu zigun, Frantziako idazle baten liburua da, oso politia omen da, eta testua oso ona omen da, beraz, interesgarria izango da ziur. Sisiforen paperak aspaldi ez genuen emanaldirik, egia da ez dala erreza horrelako lan bat mugitzia, ez eszenografia aldetik, ez daukan jende aldetik, aktore asko daude holtzan, 12, beraz, zaila, baina hementxe, Igorreko Lasarte aretoan atxaldeko 8etan. 5 minutun antzez lana, 2 aktore holtzan, Andone Agirre Gomez Korta eta Itziar Urreta Bizkaia, eta Azkoitiko Baztartxo udal antzokian izango da atxaldeko 7etan, hori larunbatean. Eta igandean berriz, Usurbilgo Aginagako Eliza Zaharrean 6etan. Hemen bi protagonista hauek, Nekat eta Koldo dira, haurdunaldi testaren emaitzaren zain daude, eta hortxe, zalantza sortuko zaizkien, Nekane 42 urte ditu, Koldok baten bat gehiago, eta ea perrestote dauden guraso izateko, ea azkeneko aukera izan daiteken, eta pixka bat horri duriko dira amatasun eta aitatasunaren inguruan. Dantza pixka bat, larumaterako, Iga, Gero Axular dantza taldearena, Donostiako Victoria Eugenia antzokian izango da 7etan, eta webgunean jartzen zuen ikuskizunaren aurretik, konpainiak 2021ko Apoio Drabet saria jasoko duela. Apoio Drabet elkartearekin lanean dabil Gero Axular dantza taldea, eta horrexegatik emango diete saria, eta taldea hau da, Drabet gaixotasuna dutenen alde lan egiten duen lana. Eta Iga ikuskizun hau, zertan oinarrituko da, 17. mende hasieran, Donibane Loitzuneko emakumeek inkisizioagatik jasandako jazarpenari buruz hitz egingo du ikuskizun honek, eta zuzeneko musika izango du. Eta beste dantza ikuskizun bat, Arnasa. Getxoko Romo kulturetxean egingo dutena, atxaldeko 7etan, Natalia Monjek sortua da, Organik dantza konpainiakoa, eta ez da ikuskizuna bere osotasunan ikusiko, baizik eta hasierako zantzuak, eta pixka bat partekatuko dute ikusleekin egiten ari diren edo sorkuntza prozesu hau. Iganderako proposamentxo batzuk, Dolu, Gezala auditoriumean atxaldeko 8etan antzerkia, eta honen gaiak, askotan tabu izan diren gaiak dira, eriotza, galera eta eriotzaren ondoren dagoen dolu hori. Eta pixka bat erakutsiko dute, Death Cafe edo horrelakoak omen daude, eta bertan hitz egiten da eriotzaren inguruan, eta pixka bat antzerki honek hori erakutsi nahiko digu. Eta bi dantza ikuskizon, His Story, Brodas Brosena, eskan, ez dakit ondo idatzi dudan, baina uste dut baietz eta hor erotu inaiz nola dan. Zangotzako Karmengo auditoriumean izango da 7etan, eta hip-hoparen historian zehar egingo dute bidaia bat, 1960tik gaur arte. 5 dantzari eta musikari bat egongo dira, eta hip-hoparen barruko estilo ezberdinak zer diren, edo nola garatu diren erakutsiko dute, popina, lokina, biboina, eta olakoak. Eta niri gustatuko litzaiak izugarri, hemen noizbait,
dantza mundu horretan dabilen norbait elkarrizketatzea. Bota, mua. Bota dut, baina zaila egiten zaie ostegunetan etortzia eta hor nabil, negoziak eta lanetan. Eta beste dantza ikuskizun bat, honetan Euskal Dantza, Urbeltz konpainiarena baita, Martin Zalakain. Beasaingo Antzizar kiroldegian 7 eta hauek nahiko denbora daramate emanaliak eskaintzen, eta berriz ere aukera ikusteko. Planak bota dizkizuegu, baina noski arte eszenikoen proposamenak botatziaz gain arte eszenikoen sortzaileak eta protagonistak ere aurkeztu nahi dizkizuegu bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Nerea Alberdi Etxebarria. Konposatzaile eta interpretea. Musika beti izan du aldamenean, eta txikitan horrekin batera oso gustuko zuen irakurtzea eta testuak idaztea. Batez ere antzerkia. 13 urterekin musikari izan nahi zuela erabaki zuen, baina buelta asko eman zituen bide horretan guztiz sartu arte. Euskal Herriko Unibertsitatean ikus-entzunezkoak ikasten ari zela, 4. mailan bere buruari honako galdera egin zion. Zerra irriri naiz ni hemen, nire ametsa musikari izatea bazen. Musikari formakuntza horretan, 2002. urtean musika ikasketak amaitu zituen Bilbon, biolineko espezialitatean. Eta 2001 eta 2003 urteetan, Eurokamera eta orkestrarekin biolin solista aritu zen Europan zehar. 2004. urtean, jazz eta musika modernoan sakontzea erabaki eta horrela Berlingo Jazz Schulen aritu zen. Horrez gain, ikus-entzunezkoetarako konposaketen masterra burutu zuen Katarina Gurska eskolan, eta baita Berkeley eskolan film, telebista eta bideojokoen musika sortzeko beste master bat burutu ere, cum lauderekin. Gainera, bikaintasunaren saria eman zioten bertan. Profesionalki ibilbide luzea duen artista da. Eta honako konposatzaileekin lan egin du besteak beste. Vanessa Garde, Lucio Godoy, Pablo Trujillo edota Sergio Lacima. Nazioartean ibili da Alan Bike folk taldearekin, El Cachivache tango orkestrarekin edota Iker Gomezen dantza konpainiarekin. Konposatzaile gisa batez ere zinema, telebista iragarki edota bideojokoen musika sortzen aritzen da. Horrela, zineman konposatzaile aritu da Norberaren gela dokumentalean edota orain zinemetan ikusgai den Josefina pelikulan. Telebista munduan, goazeneko denboraldi ezberdinetan eta baita irabazi arte telesailean ere. Eta dantza ikuskizun ezberdinen konposaketa ere egin du. Hamburgoko baletarentzat, Iker Gomezentzat, Eba Guerreroren gorpuztu lanarentzat, Love dantza ikuskizunean eta beste hainbeste. Beste hainbat lanetan ere badabil Nerea. Irakasle Madril eta Bilbo artean. Eta irratian ere entzun dezakegu. Musikaren inguruko sekretutxoa kontatzen baitizki entzulei grafiti saioan. Baina gaurkoan, gure tartean ere sekretutxoren bat edo beste partekatuko dugu. Gure tartea arsenikoena da eta mundu horretan, oholtzan ikusten dugunaz gain, bere biziko garrantzia dauka entzuten dugunak. Mundu berezi eta berri hauetara eramaten gaituenak. Esan bezala, mundu horren eta beste hainbaten sortzaile ere bada Nerea. Beraz, hemen dugu gurekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Nerea Alberdi Etxebarria.
Barkatu Nerea, orain bai. Arratsaldeon eta ongi berri. Arratsaldeon, kaixo. Bueno, Nerea, saio hontan, tarte hontan galderak normalean oianak egiten ditu, batzutan goiurik, eta nik hartzen dut lehenengo galdera egiteko atrebentzia eta nahiko galdera inozua izaten da, baina garrantzia du bigarren kafe izeneko saio batean, eta tarte hutsa izena duen arte eszenikoen atal berezionetan. Kafezalea zaren, bai ala ez galdetu behar dizut. Kafezalea naiz, bai. Pila bat kafe hartzen dut egunero, bai. Oso kafezalea naiz. Oso ondo, goiuri eta oiana ez dira pozik jarriko, baina tira, hau da. Baina lan honetan, hainbeste egiten dut lan, non kafea behar dudan. Bai, kafea asko hartzen dut. Partituretan eskuizkribuak gero eta gutxiago egiten dira, gaur egun ja informatikako lan asko, programa askorekin idazten duzuen musika, baina inoiz pasaltzaizu, pentagrama baten ondoan kafe katilluaren markatxoa ikustea. Sarritan gertatzen zait, bai, askotan, bai. Kafezalea eta despistatua naiz, así que bai. Ederki. Orain arriskutxoa da, kafea teklatoren gainean erortzen bali mazaizu, ordenagailuaren gainean. Sostenido pilo bat agertzen dira horre. Gero transportatzea dena. Bueno, Nerea, nik aitortu behar dut, nik zure lana ezagutu nuela Gorpuztu ikusi ondoren, Gorpuzturen kaleko zatia ikusi nuen, kaleko pieza, eta egia esan musika iruditu zitzaidan zoragarria. Eta pixka bat nahiko nuke ez dakit prest daukagun bideotxo bat daukagu, eta kasola entzulek ere entzun dezakete zertaz ari garen, eta pixka bat gero lan honen inguruan kontatzea nahiko nuke. Oso ongi. Bueno, Nerea Azadiak eskatu zentzungo zuen bere musika streamingaren bestaldean oso konprimituta, hori sistemak berak egiten duen zerbait da zure ahotsak oihartzunik ez izateko, baina gure entzulek ondo entzun dute musika, Nerea, así que etzaile. Primeran. Kontatuko diguzu pixkat, Nerea, nolakoa izan den lan honen, prozesua edo? Bai, lan hau nahiko bitxia da, nire goituagoa zineman eta telebistan lan egitera. Hori da, nire gehien bat egiten dudana. Lan hau oso bitxia da, baita ere, ez delako bakarrik nire obra. 4 kompositoren lana delako. Eta 4 kompositore hauek, ni, Carla Sevilla, Cristina Samaniego, eta lehenengo egon zen Ainara Legardon, gero sartu zen Yolanda Bustillo. Osa, que 4 kompositoren lana da. Eta oso bitxia da lehenengo, sortutako musika zuzenean jotzen dugulako, eta horrez gain, 4 kompositore hauek, oso mundu musikal ezberdinetatik atozelako, baina zeharo ezberdinak. Orduan, pizkat zaila izan zen, nolabaiteko amankomuneko puntu batera heltzea, baina azkenen ikuste dut sortu duguna oso polita dela. Eta, abia puntua izan zen, Eba Guerrerok eman zizkigun musika erreferentzia batzuk, erreferentziak ziren musika folkloriko eslaboak, poloniarrak, bulgariarrak, horrelako erreferentziak, eta hortik abiatuta, eta gu 4 mundu musikalak amon komunean jarriz, hau sortu genduen. Pentsatzen dut, ikerketa lan handia ere egongo zela, ez? Ebak zuei erreferente horiek eman, baina, zuek ere hor, egin beharko zenutela ikerketa lan hori. Bai, egon zen ikerketa lana, handia, eta gero Karolina goituta, ezin eman lan egitera, eta ni individualki egiten dut lan, gehienetan batzutan, talde baten, baina taldean bakoitzaren bete beharra oso argi dago. Eta hau, beste erabatetako sorkuntza izan da, ez da izan individuala, ez da izan bakoitzak bete behar bat zueneko lan bat, baizik eta elkarrekin geratu gara, improvisazioen bidez irtetzen hasi dira gauzak, eta gero, hasi gara gauza
gauzak fijatzen edo izten, eta behin-behineko musika, hori, fijatzen, edo horrelako zerbait. Oso bitxi esan da. Aipatu duzu zineman, lan handia egiten duzula, eta jakin nahiko nuke oso ezberdin egiten duzu, aipatu duzu lanaren kontua, baina kasu honetan akaso lantaldea zelako, baina zuk nola sortzen duzu zinemarako musika? Zuzendariarekin harremana izan, berak irudiak eman ondoren, aurretik ere has zaitezke lanean gidoiarekin bakarrik, nolako izaten da prozesu hori? Bai, hasi leike lan egiten gidoiaren gainean, baina gehienetan ez da egiten, nik ez dut sarritan hori egiten. Normalean egiten dena da, muntaia osoa dagoenean, eta ja behin-behinekoa, batzutan aldaketatxoren bat egon leike gero, baina, bitxi gora bera behin-behinekoa, hori zuzendariarekin gelditu, muntaia hori ikusi, zehaztu nondik nora joango den musika, zer nahi du zuzendaria horrek musikarekin puntu bakoitzean eta oro har transmititu, non kokatu behar den musika, pertsondaiaren emozioetan, alakzioan, non kokatu behar den musika, zenolako musika estetika edo lengoia erabiliko dugun, eta gero, hortik abiatuta, ni noa estudiora, gehienetan, azten naiz, ikustu dut kompositore gehienak bezala, pianoan sortzen pelikularen sustraiak, edo, bai. Eta gero ja ordenagailuaren bidez egin behar dira, gaur egun dia egiten dira oso maketa onak. Gero hori grabatu egiten da, baina maketan ja entzuten da gitxi gora bera dena. Osa, instrumento virtualekin egiten da, eta izan behar dira, maketa izan behar da oso ona, zuzendaria konbentzitzeko gaur egun. Baina behin zuzendaria konbentzituta orkestra bat behar izaten da. Behintzat askotan eta hemen nerea orkestra zuzentzen ere ikusten ari gara. Nik galetu behar nizun nerea gaur Janarekin goizean izketan, eta zure biografian eta ibilbidean begira agertzen direin bat kontzeptu batetik konposatzailearena, bestetik arreglistarena, bestetik orkestratzailearena. Ez dakit muga horiek batzutan lauso xamarrak, difuso xamarrak ere ez diren, eta nola egiten duzun lan, ze badakit batzutan konposatzaileak nahi duela ondoan orkestratzaile bat, batzutan konposatzaileak berak arregloa goiti bera egiten duela, definitu izkiguzu pixkat, ez, hiru funtzioiek, eta gero, hor orkestra zuzentzen ere ikusten zaitugu, ez dakite ohikoa den, batek konposatu den musikari zuku guzti ateratzeko orkestraren aurrean batuta hartuta aritzea. Bale, lehen bizi, ez naiz musika zuzendaria, hemen zuzendu egin nuen hau nire obra da, baina nahiko gaizki zuzentzen dut, eta normalean beste norbaitek egiten du. Baina, gero, zer den funtzio bakoitza, bai, nik egiten dut asko lan, batez ere konposatzaile bezala eta orkestradore bezala. Eta moldaketak ere egiten ditut, bai. Zeintzuk dira ezberdintasunak. Kompositorea da edo konposatzaileak musika zerotik sortzen duena. Folio zuritik hasten dena. Beste, gero, moldatzailea da, aldez aurretik existitzen den konposizio bat hartzen duena, eta konposizio hori eraldatu egiten duen pertsonak, edo eraldatu edo elementu gehiago jarri, edo, guztiz aldatu dezake moldatzaile bat. Instrumentu banaketak egin eta horrelako gauzak, ez da? Denetarik, inkluso akordeak aldatu, denetarik egin, baina egon behar da sustraia edo mantendu behar da, baina edo zer gauza egin daiteke. Normalean, zineman moldatzailearen figura ez da egoten. Baina, adibidez, guazen telesaian moldaketa lanak egiten ditugu, adibidez. Ze jatorrizko abesti batzuk ematen dizkigute, eta moldaketak egin behar ditugu telesail zehatzorretara moldatzeko. Eta orkestradoreak egiten duena da, jatorrizko komposizio bat hartu izan leike, adibidez, kasu ekstremoenean edo, piano komposizio bat hartu, eta hori orkestra sinfonikora moldatu, ez edo. Baina, orkestradoreak ezin du nota bat ere aldatu. Bakarrik,
komposizio hartu eta beste formazio batera eraman edo horrelako zerbait. Eta hor egin dezake, kamera talde batentzako moldatu, edo orkesta sinfoniko oso batentzako, edo instrumentu baten laukote batentzako, horrelako lan batean. Hori da, askotan pelikula bateko kompositoreak jakingo luke perfecto nola orkestratu eta ja jatorrizko musika nahiko orkestratua dator nolabait, baina denbora gitxi egoten denez, denbora oso murriztu egoten denez, askotan kompositoreak ematen dio, bueno, kasu honetan niri, orkestradoreari musika gitxi gora bera ja orkestrarako planteatuta, baina hor zuk gero erabaki kreatiboak hartzen dituzu, ez? Ba, hemen biolentzako idatzi duzun hau, zer uste duzu ere, klarineteak ere berdina jotzen badu, edo horrelako erabakiak. Ados. Bueno, Nerea gauza bat esango dizugu, hemen gurekin egoten zaretenean, astebete beranduago beste lantxo bat eskatzen zaizue. Eta da, datorren asteko gonbidatuarentzat galderatxo bat eskatzen zaizue. Oianak eskatuko dizue, jakinik norden gonbidatua. Baina horreko astean gurekin egontzen Joana Olasagasti dantzaria, eta galdera gutxi du zuretzat. Arratsaldeon Nerea, hemen Joana Olasagasti naiz, joan den asteko gomita. Eta musika konposatzen duzu, musikalaria zira, eta orduan nire galdera da, jakitea zerk zaituen gehienik inspiratzen egunerokotasunean zure musikak ekoizteko edo sortzeko momentuan. Hortxe galdera. Ba, suposatzen dut, denak inspiratzen nahuela, bueno, denak ez dakit, literatura, antzerkiak, baina gehien bat, egia esan behar badut, besteen musika eta zinemak. Eta besteen zinemak. Hori da gehien inspiratzen nahuena, seguru. Batez ere beste kompositoren musika. Bai. Begira, horrekin lotuta nigaldetu nahiko nizuke ea erreferenterik baute duzun. Bai, noski. Batez ere, nik esango nuke, nire arlo sinfonikoan edo, segero musika moderno ere asko gustuko dut, arlo sinfonikoan 20. mendearen hasierako konpositoreak, Stravinsky, Ravel, Debussy, bueno, guzti hauek, baita ere Hollywood klasikoko eta baita ere 60. hamarkadako, 70. hamarkadako konpositoreak oso gustuko ditut. Eta gero, bueno, beste alde batetik, jazz musikariak, pila bat, eta baita ere, batez ere pop rock alderdian musika beltza ere oso gustuko dut, pila bat gauza, bai. Eta noizbait entzun dizut, esan duzula, erosoago sentitzen zarela, oholtza gainean, akaso jotzen duzunan biolina edo lakoren bat, konposatzen baino. Akaso hori duela urte batzuk esan zenuen eta aldatu eginda, ez dakit. Hori esatera ni joan, aldatu eginda, bai, eta era bat gainera, orain, aldrebez nago, bai, orain dela urte batzuk horrela zen, guztiz, baina orain hain forma txarrean nago biolinarekin, osea, hain nago biolina gitxi jotzen, asko zelosago nagoela komposizio, orkestrazio, alderdi honetan. Gaur egun oso gitziaren ez biolina jotzen eta benetan forma txarrean nago. Gero badut, kuriositatea, musika sortzen duzuenean eta lehen aipatu dituzu emozioak, ez, edo esan duzu momentu honetarako, zuk argi ikusten duzu momentu berezi baterako instrumentu bat egokiagoa dela, emozio bat adierazteko, gauza horiek argi izaten dituzu edo probatzen joatea da, eta begira, ez nuen espero honek hau horrela hain egoki egin zezakenik, baina funtzionatzen du. Edo, biolina... Denetarik, baina esango nuke klitxe pila bat daudela jadanik, gure imaginarioan guztiz esarrita daudela, gizakiok sortutako, batez ere, gizakiok mendebaldean sortutako klitxeak dira, baina gaur egun arte iraun dute, eta hor daude eta asko erabiltzen ditugu. Eta horrela, pitzikatoak, arien pitzikatoak komediara ondo moldatzen dira, baita ere fagota edo klarinetea, eta ariak tremoloan tiki tentziorako oso egokiak dira, pila bat estereotipo eta klitze daude, hamarkadetan zehar garatutakoak, eta erabiltzen ditugu, noski.
noski. Ez dut penaz esaten, Osa, ez txartu duditzen. Hor daude eta horrela da. Badakitzu irakaskuntzan ere bazabiltzala, esan dugu, biografian uste dut orain ere berehala klase batera joan behar duzula, eta pixka bat lotu nahiko nuke zuk hezkuntzan egiten duzun lan hori, eta mundu honetan emakumeak duen papera ere. Uste dut esan duzula arlo askotan, ez? Erreferente horiek aipatu dituzuna, gizonak eta izaten direla askotan, zergatik da hori? Eta uste dut esan duzula noizbait, normalean musika munduan emakumeak askotan ez, abeslari bezala bai ikusten ditugula, baina beste arlo batzuetan akaso ez ditugu ikusten edo ez dira esaten eta bar. Akaso emakume baten ahotsa gizon batek egitea, hor bai ez, ezinezkoa izango litzatekela, edo zein da emakumearen papera? Nola ikusten duzu? Aldatzen ari da azken urteotan batez ere, baina orain arte, begira, musikene, Euskal Herriko goi mailako kontserbatorio, bi arlo nagusi ditu, klasikoa eta jasa. Eta gero, orkestra zuzendaritza, pedagogia eta komposizioa. Jasa arloan, musika modernoan, 20 urteotan ez dakit zenbakia. Baina orain dela 5 urtera arte, instrumentu pila batetan, ez da inoiz aurkeztu neska bat frogetara. Osa, horrela dago asuntoa. Ni irakasle naiz Madrilen. Baita ere goi mailako grado superior, musika goi mailako konservatorioan, komposizio arloan, orkestrazio asignatura ematen dut, eta nire klasean neskak dira 100 baino gitxiago, batzutan 100%. Osa, aldatzen ari da, zer gertatu da, nik uste dut, nik dakidan, ez, 18. mendean eta 19. mendean, nahiko arrunta zen emakumeak etxean bibolina, eta batez ere pianoa eta arpa jotzea, nahiko arrunta zen. Horrek, emakumeak arlo profesionalki musikara batu direnean, instrumento horietan paritatea lortzea nahiko harina izan da. Eta orkestretan, arian eta aizean, egurra aizean, emakume nahiko daude. Arian gitxi gora bera, 150. Beste guztian, emakumeak ezin izan du etxetik kanpo ezer egin, 20. mendearen ez dakitzea markadar arte. Oso gitxi. Egon dira konpositoreak noski, baina etxean, askotan euren sendarraren atzean. Orduan, heldu zaizkigun referenteak gizonak dira, eta emakumeak egin duten bakarra, musika modernoan, batez ere, izan da bestea. Nire teoria, nire teoria pertsonala, nire teoria guztiz, Da, hori da gizon batek egin ezin duen bakarra, emakumearen ahotsa, horregatik egon dira emakumeak. Eta seguru aski ere, front woman horrek askotan sexu komponente bat ere baduelako, ez da? Beste guztian, lana handia egin behar da, oraindik, bai, noski. Baina, hor gaude, pizkanaka ateak irekitzen. Eta erreferenteak sortzen. Hori da. Batzutan nerea, senarraren atzean, edo anaiaren atzean, duela gutxi Euskal Herrian musika gileak elkartetik Fanny Mendelsonen figura berreskuratu dute, eta hura ere, bere anaiak neurri handi batean estalita. Aipatu duzu formakuntzazkin 3 minutua falta zaizkigu, baino badago lan kultural oso garrantzitsuak egiteko akaso oso umetatik, ez? Aipatu dituzu instrumentu batzuk ez dira ia inoiz emakumen presentziarekin izaten. Eta uste dut, tamailarekin eta gorpuzkerarekin oso lotutakoak direla. Tuba ikasketetan, kontrabajo ikasketetan, horrelakoetan askoz emakume gutxiago ikusten dira, akaso flauta edo biolin ikasketetan daudenak baino. Eta uste dut hor badagoela, ez? Zama kultural bat oraindik nun, nola joko duzuzuk instrumentu handikote hau eta hartzazu gauzan imino hau askoz politagoa dela eta askoz emakumearen ezaugarritarako egokiagoa dela, ez? Eta hortik hasita uste dut 8 urterekin edo 6 urterekin instrumentu gutatzen denetik ere badagoela lana, ez? Bai, noski. Bai, instrumentuen tamaina eta baita ere segurazki konnotazioak. Konnotazio ezberdinak dituzte instrumentuak. Lehen aipatu ditudan klitze horiek, ez? Adibidez,
Aize metala, trompeta, tromboia, trompak, eta tuba, esaterako. 19. mendean, euren konotazioak ziren guda, honorea, solemnitatea, eta ez ziren emakumei atxikitateko konotazioak. Eta gero, instrumentu horiek pasatu ziren jazzmenen eskuetara, jazz musikari hauek ez zuten inoiz Wagner edo Mahler entzun. Orduen instrumentu hauek euren eskuetan konotazio ezberdin eta berriak hartu zituzten. Izan ziren, konotazio askoz ere umoretsuagoak, klaunari loturikoak, horrelakoak, ez? Eta horrek ere ez ziren emakumeei atxikitzen zitzaizkion konotazioak, beraz, seguroski bai tamaina instrumentuen konotazioak, bai guzti horrek nolabaiteko lotura izango du, seguro, emakumeak zein instrumentu jo dituen eta zeintzuk ez horretan. Ordua gainean dugu, nere Alberdi, gogo askorekin geratuko gara, baina agurtu ere egin behar zaitugu. Uste dut bigarren kafetxo bat hartzeko tartea izango dugula, aitzakiak ere asko dituzulako, eta oraintxe guk lankideia dagoeneko lekukoa pasa behar diogunez. Benetan, mila esker gurean izateagatik, eta esan da bezala hartuko dugu beste egun batean bigarren kafe hori. Mila esker, eta benetan, zein elkarrizketa polita, bihotzaz esaten dizuet. Ia bat gustatu zait, benetan. Galderak eta dana, mila esker. Zuri, agur. Mila esker. Agur. Keep calm and bigarren kafea. Eta streamingak margen pixkat ematen digunez, gure streamingaren bestaldeko entzuleak ere agurtuko ditugu. Oiana, datorren ostegunean ikusiko dugu elkar, Goiuri, bihar azken eguna eta gero atxedena. Oi, zelo gurea. Eta zuei entzule, esan dagoa, bihar arte, bihar arratsaldeko 4:00 aurrera hementxe izango gara naiz. Irratiaren sintonian izan ondo besarkadak, eta zain du, hotza egiten duela, hor kanpoan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.